Azken 15 urteetan bildu bitugun irudi ikusgarrienetako batzuk erakutsiko bizkitzuegu jarraian. Goizegi jaiotzen ziren aurrentzat botika batzuk garatu nahian, arnasketa hauenik ez zuzenez ondo bideratu ez, jaiotakoan, igual 6 hilabetetako haurdunaldia eta gero bakarrik jaiotakoan, botikak prestatzen zituzten, ikusteko arnasa hobeto hartzen zuten edo ez, eta proba egiten zituzten ardiekin. Eta nik ikusi behar izan nuen, egiten zuten ardi arnaldu, eta igual ez dakizen bate astera, zesare bat egiten zioten, eta arkumea atera, ez da nik antxe. Nik zesare guztia ikusi nuen, nola ateratzen zioten arkumea eta bukeran guatzen naiz, oraindik nola hartu esteak eta berriz ere ardiei sartu zizkioten holaxe. Eta ni momentu hortan haurdun egon. Eta gero bizitzak jarri ninduen olako egoera baten da. Zesare bat egin izan zidaten ez, nire lehenengo aurrakin. Eta oraindik guatzen dut, zesarea momentu hortan momentu delikatua da, emozionalki eza. Gogoratzen erreportajearekin, da nola esan nion medikuai. Mesedez, artizkia zu esteak txukun. Oroitzapen hona ditut, hainbat gai lehenengoak izan ginela, behintzat ezagutzen, tratatzen eta divulgatzen,
hain zuzen ere, iruditzen zait, zientzialariek, horretan ziharduten ikertzaileek gugan konfiantza zeukatelako. Eta adibidez, Prailaitzen kasua aipatuko nuke, nun oraindik inork ezagutzen ez zuenean 3 urte lehenago, hau da, iritzi publikoera aurkeztu horreko 3 urte lehenago ja gonbidatuak izan ginen grabatzera, ondiokan indusketaren lehenengo mailan zeudenean, 2. mailan berriz ere grabatzeko aukera izan genuen, eta oraindik ere zinta haiek gordeetan jarraitu genuen, eta oraindik ez zelako gai bat publiko egiteko modukoa hala eskatu zigutelako arkeologoek, eta guretzat esperientzia ikaragarria zen pixkat prozesu guztia bizi eta ezagutzeko aukera hori, eta gainera grabatu ondoren guztieri kontatu ahal izateko.